Guk egin dugun proiektua 3. da, garabia. Hau egin behar genuen. 500 gramoko pisua duen objektu bat, zutik 20 zentimetro alturara jaso behar du. Edozein jatorriko indarrez baliatuz, baina indarra aurreztuz. Jasotako objektuak airean mantendu behar du denboraldi labur batean. Baldintzak hauek dira. Ez dago objektua zuzenean heltzerik. Eraikuntza batez baliatu behar da pisua, igotzeko. Edozein material erabili daiteke, baina proiektua burutzeko gutxienez 3 motatako erabili behar da. Baldintza hauek jarraituz, garabia eraikitzea lortu dugu. Eta materiala erabilituguna dira soka, egurra, metala eta plastikoa. Ikusten den bezala, gure garabia kalean ikusten den garabian ezberdina da. Gureak, goiko egurraren erdian uloa dauka, horrela plataforma igotzeko soka pasa egiten da. Eskuidatik aurrera erabiltzen badiogu plataforma jaitsi egiten da. Eskulekoari hartze egiten badiogu plataforma egokitzen da. Baita ere 4 gurpil txiki gehitu dizkiogu. Alde bakoitzean 2. Egurra moztu eta elkarrekin hitzekin lotu dugu. Goiko egurraren gainean zuloak eginez eta alboetako egurretan polea jarria. Polearen eskinetan 2 esponja puska txiki jarri ditugu eta ez egurra ikusteko. Eta orain gure proiektua probatuko funtzionatzen dela. Zuk ikusteko.